Ba, ikusi duzue, aurreikusitakoaren arabera, ingurumen administrazioaren legea onartu da gaur Eusko Legebiltzarrean, eta hain zuzen horren gainean hitz egiteko dugu pantailaren beste aldean, Xabier Lertxundi, Hernaniko alkatea, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, gorean, eskerrik asko. Esan bezala, gaur eginda bozketa, goiztean ez zehar egina, eta dagoeneko onartu da Tapia legea ez ezen ez izaguna den lege hori. Oposizio osoa aurka izan da, zein da egiten duzun irakurketa? Bueno, ba, udalontzat aipatu da, ez, legebiltzarreko debate hortan, eta guk aurretik ere aipatu duguna, udalontzat eraso bat dala, udal autonomia zalantzan jartzen dulako bertan hartu dian neurri batzuk, ez? Eta are larriagoa udalekin inolaz ere kontsultatu gabe egindako kontu bat dalako, ez? Guk argi utzen nahi duguna da, eta hemen udal ikuspuntu batetik, ez gala legea bera kritikatzen ari, legearen edukia, baizik eta ze formetan egin dian hainbat kontu, ez? Eta gobernuko alderdiek beraiek emendakin bat aurkeztea beraien lege propioari udalek aurrez aztertu ahalez izateko, bueno, ba, zer erakusten du modu eta mintzat edo zer nola onartu nahi izan duten mintzat lege hau. Legearen muinari dagokionean, onartutakoaren arabera, Jaurlaritzak erabaki dezake mendik aurrera proiektu bat, goi mailako interes publikoko proiektua den ala ez. Zer esan nahi du horrek, zer suposatuko du? Ba, Jaurlaritzak esan bezala, ez? Esan dezake zer proiektu dan interes goreneko proiektua, baina ez dago legean definituta zeintzuk izan daitezken, edo irizperirik ez dago zehazki ze izan daiteken, eta are gehiago, erabaki dezakena da, edozein herritan, edo beraiek erabakitzen duten herritan inposatzea proiektu hori, nahiz eta herri hortako antolamenduaren edo planamenduaren aurka jun. Eta hori da guk udaletatik nolabait ere salatu nahi duguna eta salatu duguna azken egun eta asteotan. Legeak finkatzen du zen nolako proiektuak eraman daitezkeen aurrera, edo zen nolako susmoa duzu, zen nolako proiektuak aurreikusten dituzu eraman daitezkeela aurrera, udalaren oniritziarik gabe ez, esan dugun bezala, Jaurlaritzak onesten baldin badu proiektu horiek, interes publiko orokorrekoak baldin badira, zeintzuk izan daitezke? Ba, aukera zabala izango dela pentsatzen dut, ez? Ez dut aukerik izan debate parlamentarioa ikusteko, ba, justu orain sartu horretiko kortea, zuek prestatutako korte hortan, bakarrik, eta legebiltzarkideek ere aipatzen zuten, ez? Ez dagola zehaztuta lege hortan, ze izan daiteken interes goreneko proiektu bat, ez? Orduan, bueno, ba, momentuan gobernuan dagoena, Jaurlaritzako gobernuan dagoenak eta interes gorentzat jotzen duna, ba, hori da herrietara etorri daitekena. Gauza onak izan daitezkela, hori ez degula esaten, ze badakit debatea hortara eraman nahi dutela, eta esan nahi dutela aurkakotasuna agertu den alkateok oztopatu nahi ditugula proiektu batzuk, eta ez da hori, eta ingurumeneko kezka badaukagula udalek ere, eta proiektu onak etor daitezkela, baina guk adierazten duguna da, herrietako udal planeamendua dela errespetatu behar dena, eta horren gainetik ezin dela pasa. Lege honi egiten zaizkion bi kritiketako batzuk dira, bata demokraziari zuzenean eragiten diola, eta bestetik ingurumenarien aurkako proiektu erraldoiei eragin diezaiokela baita ere. Bai, ala da, eragin diezaioke horri eta demokraziaren kontuari dagokionez lehen aipatzen genuna, ez? Nola prozedimendua hitz egitekoan nola sartzen da, zeburutan sartzen da, ez? Legea proposatzen duenak berak ondoren neurri ontako emendakin bat sartza, ez? Ez otezekin aurrez emendakin hau sartu batzunik edo asmoa hau zeukanik. Ba, guk irudikatzen dugu edo pentsatzen dugu baietz, aurretik prestatutako zerbaitzala, kontua da hemen dagoen prozeduran lege proposamen badagonean, aurrez, legebiltzarrera eraman aurretik, eudeletik pasa behar dula. Eta hau ere eudeletik pasa zen. Eta ondoren dator emendakin hau, udalen autonomiaren aurkako emendakin hau. Noiz eta formalki eudeletik pasa ezin denean. Orduan, iruditzen zaigu, emendakin hau ondo pentsatua dagoela zein unetan sartu, aurrez udalek ekarpenik egin ez ditzagun. Eta aurrera begira, zer aurreikusten duzu, goera berri honen aurrean, ez dago ez ere egiterik udalen aldetik, protestak abiatuko dituzue, zerbait egingo da?
Ba, gaur bertan legebiltzarrean legea eztabaidatzen atzira haizean momentuan Eudeleko batzorde eragilea izan dugu, ni bertako partaide naiz eta bertan ere eskatu dugu Jaurlaritzari interlokuzioa eta geraz ezala guztia. Eta egia esan bilera hartatik kezka handiekin atera gea, Eudel izatez, udalen autonomia eta interesa defendatzeko erakundea izanik, bueno, ba, bertan egon dian ordezkariek eta bere lehendakariak Gorka Uztaranek lehonen defentsa bat egin dutelako, ez? Jakinda ere, udal autonomiak murrizten diala eta inposatuko diala hainbat neurri beste erakundetatik, ba, Eudelek hartu duen papera kezkagarria iruditzen zaigu eta salagarria. Ez baitu inungo momentun udalen defentsarako paperik hartu. Ba, hementxe utziko dugu gaurkoa, Xabier Lertxundi, eskerrik asko, ba, Tapia legearen gaineko ba, xehetasun hauek emateagatik, eta adi jarraituko dugu azten horako norabide hartzen duen guztionik. Eskerrik asko. Eskerrik asko.